Martzial eguna Bergararen dako urteko erromerisarik kutxunena. Herri osua etorri da belaunaldi ezberdinak eta goazen ikustera egun berezi honek. Emun da buena. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, daila pandera, nora biderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, onkiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Bueno, bitxon Alberdi, San Martzial beste urte betez, egun berezia dan gaurkua, ezta? Berezia do, bai. Hau berezti du, ontsa azkeneko urtetan, lehen hau egun zuran ziro kaldua. Da, berrota marrute inguru guaz eginean konpondu nahi xan, da zerbait antolatzen, da, bueno, eta denporiakin, berriz beha etorri dok lehenko. Nik hainbeste jente sekula etzu ikusi. Aspaldiko urtetan, aspaldiko goi urte honetan jente askoetan. Berreskuratu da, Kaixa, eta postekua. Bai, klaro, hortan gabezik. Erto. Zuk, zela zidozu gaurkoan eguna? Goizien goizetik? Goizien goizetik, udaletxian plazan itxuitzen dute zehai. Itxuitzen dute dulzaineru, txarangia eta bestia. Datozenak soinu jotea, erromeixia, da, bueno, antolatu enbiar, lehenengo, atzetik eta hurrengo zea, antolatu bizka. Eguna luze fango da edo zer, atzaldia edo? Oin ja, joaten loko bera. Lehen guztia, gabeko beha, segarta hemen. Baina oin ja, guztia pe. Aline egertzen da. Aline egertzen da. Eta joaten gaitxu, basketxea etxea, otxea, zagarren batera. Erto, bitxo, eskerrik asko eta gora San Martzialak. Bueno, San Martzialak ez da zulerterik, dantzagarik, ez da joanez, zen moduz doiaguna? Ondo, ja behintzat bukatuta, hasierako nerbizuak beti egoten dira, baina ja bukatuta oin lasaixa, bain beste telebista eta dabilemen ingurua, baina bestela ondo. Erto. Berezizia, ez da? Herri osua, txaloka, begira ikustia, barrutik zera sentitzen da hori? Nerbitzua pasatzen dira, baina gisa da oso berezizia da laulako egun baten dantzain alizatia, kuadriai dantza zati bat eskentzia, familixiai, eroan alakuai, eta egun berezizia izaten da, jantzari xontzat, oso politxar. Eta San Martziala ulertzen dut, urtien egun bat gorriz badaude markauta egute egiten hau dela horietako bat, ezta? Bai, pena bat domekia izatea, urrengo eguna gogorra izaten da lako, baina gisa da, Bergarron dako, San Martzial baino importantea hori gutxi, egisa esan. Oso egun importantea danon dako. Ederto. Dantzak bukatuta, zein da plana oin? Oin lagunen ajun, lagunekin egon pixkaten, bakoitzak gure txokua dauko bortiziar, así que bertan jarri, zehose jan, zehose eran, eta ja disfrutatzea bakarrik gelditzen da. Segi gozatzen, eskerrik asko bikote. Txamaz dantzateko kide hoia zara, igaz berezi zain zinuten, gogoratzen dutelako, zuek kintako 50 urte bete zen itxustela, ederra izen zan, ezta? A ber, genden talde txo bat, xamatzen, bete ginoela 50 urte, eta bateren bate taldekoak arkaitzek erabaki zaban, a ber, zehose ezberdina egin, parodia txo bat bezala, Tio Teronen semea dauken espektakulo bat antzerako, guinon beste bat, Tia Lararen semea labak, eta holako antzerki modoko bat, pixkate gauzak alaitza aldera, baina, Ondo urten zan? Ni behintzat super gustora paso, egunaz aparte, ginuzen ensaioak eta hola, baina, super ondo.
Bergarra izen da, San Martzial eguna, urteko egun berezienetako bat, zalantza barik, ez da? Bai, urteko berezienetako bat, gero jaixape izaten dira, baina bai. Baina ederra da, ikustia, herri oso bat, belaunaldi ezberdinak, hemen zela izan bueltan. Elkartuta, dana, dantzan, disfrutatzen eguna, ona, gaina, oneixa. Urteroko zita. Ez, gu ez, aurten, aspaldiko partez, aurten etorri, bai. Eta? Giro ona edo? Bai, amite eharra, giro eharra. Disfrutatzeko modoko eguna osua gaina. Zein da plana gero? Ikusiko. Etorriko da, bertze ze etortzen da, baina momentuan disfruta. Oso ondo, basegi gozatzen, eskerrik asko. Bai. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero. Ontxotan bezero. Ze moduz doia San Martzialak? Ondo doiaz? Bai. Ze prestatu dugu aurkuen bazkaltzeko? Danetik, pizkat, pikoteo, bai. Tortilla, dorituak. Danetik. Zukalau gutxi. Segatik da berezia gaurko eguna? Zer da gehien gustatzen jatzuena gaurko egunetik? Bergara dana hemen, danok mendiz jantzita, bazkaltzen, edaten, superondo. Oso komodo, bai, danok ondo pasatzen, supergustora. Pero parranda ingo edo? Bai, egun eta gero gabia jarraitzen da pixkat. Gogoa baldin badago, bai. Oso ondo pasau, eskerrik asko. Eskerrik asko. Tunen bezala salaba dago, ontxotan bezala txarra den lekuan. Jan eta edan desente ondo inbida, edo? Iñaki? Egun politxe esaten da San Martzialak eta hemen, paella preparatzen. Bai. Zematen dako paella? Amalauntzat, esaten da gutxi hontza dala, baina amalauntzat sartzen da. Segun politxako agarrian etorteko eta egunaz gozatzeko, ez da, Iñaki? Bai, urteroko tradizinua da, eta oso politxe esaten da, gitxe esan da. Diferentia juergia egun ez da, eta ondo. Gau hasta luzatzen larrei orduen. Ez bia lanera jumbia, así que gaur forma. Ederto. Ba, disfruta, eskerrik asko. Berdin, agur. Bueno, ikustotenez, hiru gixarra ederra dago, edo? Bueno, bai, ontsen arazoa dauzkau brazakin, baina, bueno, ondo. Konponduko zue? Bai, ontsen segunda braza eta jazta, bai. San Martzial eguna ze berezi zean, ez da? Oso ondo, bai, egunik onena, bergarako jaitzutu. Bergarako egunik onena. Bai. Zein da plana gero? Bueno, gero ikusiko da, disfruta, gumiekin eta dana, kuadriakoekin eta dana, eta jazta. Euriz espero ezitxia. Importantia, aterian bitxartien lainotu eta giro bero larri besta bitxe, beraz ondo, ez da? Hori da, disfrutatzera. Ondo pasa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, talda pandera, nora biderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara. Bueno, San Martzialak, urteko egu festarik guztokuan izango da, edo? Honentzikoa bai. Ze dauko berezia? Ez da, mendixan dela, danok garela, ez da, nik esango neban, edo zein egunetatik aparte jazteko beste janskera bat erabiltzen dugula, eta gara parte mendixan dela, ez? Oso desberdina oitzuta garen beste jai batzutatik. Oso, ondo. Eta gainera, belaunaldi ezberdinetako jentia, ez da? Adin ezberdinak hori beha berazgarri xa. Bai, guztiz, azkenean ikusten duzu, adin guztietako jendia elkartuta, eta danok giro honian, dantzan, dano batera, igualda zenbat urte dauzkozun, gazte, heldu, igualda. Oso politxa da, bai. Ontxotan bezala txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Bueno,
Gero, San Martzialak bolotan itxeko badielako, ze moduz? Bueno, gaur eska xibili naiz. Lehenengoa ondo, baina bigarna eska, baina bueno, ondo. Hor dago jente danaki, baina bueno, ondo, poten bida. Presinua badau, publiko potentia. Atzetiko lapultzak amika aurrengo zu, eta gero ni, baina ez. Baina gero hor talde beti goten dena zain, noiz botako eta bukaeran erak botatzeko, eta ez ondo. Segun berezia dan San Martzial, ezta? Bai, nik uste dut, herri moduan eguniko la politxen eta ikua politxen ez bada. Ados. San lokaletik etorri zariko harrian, edo? Maixak hartuta, paskaixa prestatu dozu ulertzen dut, zen da plana zegoen dago gaurkuen? Bueno, gu pixkan nahixiaga, eta hortan jana enkarga bindu, baina bai, maixa eta lekua montau du, eta bertan bazkaldu, oinxkazio sartzen egongo hemen, gero herrikirolak, horre begu kantolatzen dituguna, eta gero erromeixia. Saltzia bai, ezta? Saltzia de masa, así que ondo. Disfruta izu, eskerrik asko. Zuei,